Bueno, gu hemen gaude, gure sukaldean kozinatzeko prest, eta bueno, hemen menua dana Joseban esku utzi dut, Ze ikusten da entrenatzaile neko perfekzionista izateaz aparte, janari ere gustatzen zaizu kontrolatzea holan pixkat, ero... Bai, bueno... Oso arraunlaria ze jaten duten ero bai, kontrolatzea eso? Ba, igual olako zehaztasunakin, bakoitza bere etxean zeiten duen jakiteko, edo esartzeko, igual ez da erresa, ez? Baina... Bai, bideratu edo nolabait jakipean jarri, zer egiten dion onura eta zer egiten dion ozein dezaken txarreago, ez? Eta kasu egite izute? Bueno, espero dut gehienak egitea bintzat. Bueno, gorputza prestatzeko ondo jatea nahi eta nahi eskoa da. Eta Josea pasatzean errezeta hau oso interesgarria, holan errezeta makroetikoa dela esango genuke, eta hau izango zen neguko sopa prestatu behar dugu. Neguko sopa honek zera emango du? Ba, hola, osain nagusi moduan, bueno, dena dira nik uste garrantzitsua, baina hemen garagarra eta azuki daukau babarruna, eta hemen garagarra, eta hauek inbar direna da, komeni da, bezperan beratzen jartzia. Biko jarakada horiek hontan bihurtzen dira azkenean. Hauen nik atzo jarri nituan, uretan, eta hontan bihurtzen dira. Eta gero, hemen daukagu, nola da? Oda, wakame, ez? Bai. Wakame, ezkin, naztu ikin dutzen. Wakame alga, eta holako pusketa bat bilakatzen zaigu hontan. Orduan, algak erabiltzea ondo dago, baina kontutan ibili aurreneko aldean erabili nituela hanga, botan izkion pila bat holan, da, bihurtu zana, esan zer gertatu da hemen. Eta gero, bueno, azkenean, gero barazki batzuk, porrua, zenarioa, kalabaza eta apioa, eta bukaeran botako dugu misua. Misua, ingo duena da, bakizu beti, behin baino behiotan erabili dugu, zutatik kanpo, ez du irakin behar, gorka gure sukaldari makrobitikoak ondo erakutsi dizigu moduan, ez du irakin behar, ze azkenean bere propiedea galduko lituzke, orduan aparte gero, bukaeran, gure platerrau ontzeko. Joseba, hauek txikitzen jarriko zaitu? Bai. Txiki... Erditik, erdi bakoitza erditik, eta ero fin-fin. Vale. Eta zen horiken berdina. Eta ni jarriko ditut hemen, algan ura bera erabiliko du, eta gutxora era beste, litro eta erdi ur behar du gutxora. Eta txiki-txiki jarriko du hemen, irakiten. Da ero botako dugu, barazki guztik, azukia eta gara-gara. Bueno, pasai Donibanekoa? Bai, jauna. Arraunean bertan hasiko zinen orduan? Bai. Hori zer, familitik datorren zerbait, o suizin zinen aurrena? Ez pentsa, ni familian, naizta amamlaldetik, itxas jendea izan. Bai? Eneuken inor. Arraunean beste zuzen? Gertatzen da, San Juanen ez arraunitea, gaina ni nintzen hausokoa basaila da, ez? Azkenean zurautzaroa itxasoarekin eta arrantzarekin eta bat egiten du, ez? Orduan, gaina justo garai hartan, gure herriko trainerua gorontz aurrera paso amantzun ziaro eta horrekin bat. Holakotan gertatzen dana. Han hasi ginen eta juntatzen hasi ginen gaztetxuak. Joseba, gara hortan berreala esan txapeldun geratu, laro eta pik, lehixao. Lehixao, baina gutxi gara bera. Bai, zezu ja, laro eta sortzian ero arraunean, ibili zinen ja. Bai, eta denostikan, itegen ituen gure gauzak, baina hondik azkeneko bultzaka da faltatzitza egun, eta lagun batek anartzek eman zian, eta gaur arte. Eta ia, 30 urtero, arraunean? Ia gabe, 30 igaru ditut. Negor putzako. Aguantatu, 30 urte. Zenbaki borobila. Bai, zure gorputzak, eta etxekoek, bai. Hori onartu behar dago, arraunlari on guztien etxean, pazientzia handia daukan norbait bizi da. Ze egia esan, lehen esan, temporada zuena luzea izaten da. Zenbat oine bukatu duzu irailean temporada, suposatzen du, zuk burua martxan izango duzula, ze azaroan berri hor ongo zatea, ez? Azteko presto. Bai, hala da. Gu ja hemendi hilabete batea edo, ja martxan jartzen geha, urrengo demoraldiai begira. Eta, orain, atxeden momentua deu, baino entrenatzaile moduan jartzen badet burua, gehiagik kendu gabe,
dena kontrolplanoki behar da, dena prest, eta bueno, beti zio zer zintzilik gatze zaizu, ez? Eta mugimenduak egongo dira taldean, ez? Denak ez duzu jarraituko, nik jabak batzuk jundiela taldetik, eta horren eutzak eta bete inbarko dituzue, eta... Hala da. Bueno, beti lana esaten da, baina hainbesteko nola baite presio jasan izan da geho, eta gustatzen zaigu aste batzutan edo behintzat egun batzutan deskonektatzea eta familiarekin, ez dakit esan familia konpentsatu edo denbora pasa aurrekin, emazteekin, eta behintzat guztoi eman, ez? Ni sortia gatz emaztea arraunian izautu nun, eta horretzeko orduan, naizta kosta egin, beti kostatzea, baina, beste gauza da, ez? Esan, Goi-mailako kirola orokorrean oso sakrifikatua da, eta, arraunlariak hainbat ordu sartzen dituzte entrenatzen, esaten genuena. Etxian niko pazientzi badaukate, eta, hori, seguruenik, egun ematen ekarri beharko du, arraunlarien bikoteak ekarriko ditugona, eta beraien kontuk, eta ze bakarrik ez da entrenatu, gero etxea junda buruko minak. Histori interesgarri jago, seguro ematen, ero horre hongo da horatzean bat idatzi, txorieneabildueite.eus, eta kontatu duzu, nolako da diren. Ez da bakarrik arraunea jotea, gero etxea etorri, eta zukoen ja beste buruko min bakerio da, entrenantzaiana, zu bi aldeak esautu dituzu. Egotian tostan, ero oin zoiakean albuan, zer dago horra guai oso, Zodiakena. Bai, ez? Dudi be. Arraunitea... 20 minutu... Gustoko gauza da. Arraunitea zu gustoko ez zulako. Baina bestea iaia etortzen zaizu erorita. Erakartzen du, ardura eta protagonismoa eta gauz horiek, beti pertsona batik gustatzen zaizkio, baina gero dago beste aldea, ez? Presioa, jende askoen itxaropenak, sentimendu asko horre airean, eta zure erabakien gain daude. Claro, eta hori, gauzak ondo doazenean, baina zerbait iztanean ateatzen da, ostra, hori, eta jendeak, gu herri txiki bat gara, danak ezautzen gara hemen. Kalian osoiko da, hartu eta gelditu eta, hau eta bestia eta erabaki hau segatik eta... Hoi da, gaina daude hori, ni naizen herrikoa, Pasaido Nibanekoa, edo Orio, edo San Pedro, edo Hondarribia, edo lako herritan, badakite nortzaren, eta badakite zer dakazun esku artean, eta eskatzen dizute nivel batean egotea, eta ez bazaude altura hortan, ez dia mosten, hemen exigentzia dago daukagula historiala hemen ezagutzeko eta erakusteko. Orduan, ez bazaude alturan... Ez dizute barkatzen, hemen ez inok barkatzen ezer. Hala da. Gaina, eta lehen esan duguna denbora eta hori, zu Pasaian jarraitzen duzu, Pasaian bizitzara oraindik, baina Bermiora entrenatzera egunero joan beharko duzu, ez? Zenbat denbora daukazu kotxean, Bermioraino? Ordu eta 20 minuto. Egunero. Media hori izaten da. Orduan, A8ko kurba guztiak buruz ezagutuko dituzu, ez? Bai, eta ez pentsa, normalki ez da arazorik izaten bidaiakin, baina pare bat susto izan ditute urtean zehar, Bai. Hola, errepidea... Ez da errepide ona. Eta ez bakarriko esati hori, Gero, Zornotzatik, Bermioraino, oso bide trafiko asko dago, gero obra daude. Jundatorrikoa, eta autopista azkenean ia errezena da. Baina hor azkar retortzea konfiatu egiten zara, eta... Ni batzutan sartzen nahi soiluetik. Mungia, Minak, Kalarra hori soiluetik. Erreixa egiten delako. Pixkat, igual izaten dira 5 minuto gehiago, baina 5 minuto... Baina trafiko aldetik eta gutxiago... Gutxiago bidaian zoazela pentsatzezu, hemendik gaur Amorebietatik igual trafiko gehiago izango eta... Irratia beti piztuta. Bueno, trafiko informazioa emateko eta... Baina, Bermio urrutia begon zu. Arraunian Galizia aldean egon zinen pare bat urtez, Bekosen ero hain zuzen. Eta hori noiz izan zen, ero nola suertatu zitzaizun Bekosera juteko aukera? Pixkat
dena batu zen, ez? Lanan egoera, nire lantokian bideratu ziaten kanpora lan egitera, kanpora horrek, nolabait aukerak irikitzen zituen, neukan aukera Madrida juteko, Madriden bolada batean egon du nintzen, eta han istripo bat, lanakin istripo bat izan nuen, eta behin alte hartu nola, albalin bada, Galizia beheltzen balin manuzte gustorago. Eta han itzala norbait enteratu zen, eta gonbidatu zian. Haizu batorri gurekin, eta, ezagun bat neukan area zijoala, klub berdina, eta area junitzen, eta, esperintzi izugarri. Beste arraun bat izatu. Hore galdetu gara, nola bizitzen dutean arrauna? Hemen bezala da, o...? Bizi oso antzeko. Bizi, gorolariak eta hemen gorolariak, hori barruko gauz hori arraunekiko hor berdina, oso antzekoa. Baina han sortzen dien egoerak neguan batez ere, itxaso eta gualdi txarra han gogorragoa da. Eta haiek ez dira mozten, Ni sensazioz neukan, igual pixkat exageratzea da, baina askotan ureratzen ginen egunetan, igual hain txarrakin, pentsatzen, jartzen un egoera ura hemengo itxasadarretan, eta esaten honan ez gineak ureratuko, ez da eruak ere. Eta hemen ez dagoete zalantzik urea. Bai, sensazioen naukan askotan. Baina, eta han zer da, ez daukatelako beste aukera, egun hortan bestela ez dutelako entrenatuko? O ez daukate honan... Mentalidade daukatela, jende gogorra da. Gure bai, ala bakea, ez? Baina, batzutan temerarioak bai izaten dira, behin gogoratzenet... Aurtengo kontxan antzeko zerbait, ero gehiago. Etzala metro batea ikusten, eta guazen kanpoa, eta kostak ero ez dugu ikusiko. Eta kontrolatzen dugu, eta galdu ginean, noski. Eta guardako ez da zeiteika, eta dago alde ona, baina bai dago beste aldia. Ostra, baina momentu igual pasatako larritasuna, baina anekdota moduan polita, barre batzu jiji jaja, baina. Eta orduan alderantuz, aurten, kontxakoa, gero itzen dudula kontxan ingurua, baina itxasoa, sakarra zegoen, olako egunekin kanpoa entrenatzea, beti, ero okerragoa. Artongo kontxa izeko horre izan da, Artongo kontxa, nik ez dut goratzen olako estropadik. Ez, eta jendiak eta gero arraunlarikin zu bezala urte asko egin daude beraiek esan dakoa, inoiz ez dutela olako horik ezagutu. Arraunitea, olako geratan. Lehen etzean nesken trainero estropada, baina ortengo nesken estropadan irudiak, horrek izan dira, Horrek gehiatuko dira, bitiko nik uste da. Bai. Agertuta desagertu egiten ziren, traineru batean. Ikusgarri. Bueno, guk sopa martxan daukago. Ikusi duzu, ez dauka inungo komplikaziorik. Egin dituguna, garagarra eta azukia, alga eta barazkiak txikitu, eta honek beharko du hemen ordu terdi egosten. Behin, ordu terdi pasatu dagoenean, ingo duna da, atera, hemendik salda pixkat atarako du, ondo naztuko misoa, eta behin, naztuta daukagola, zua itzalduko diogu, gehituko diogu, eta orduan gatzez probatuko du. Ze misoa oso gazia da. Kontu izan orduan, oinez bota gatz asko, bota pixka nahi baduzue, baina gero misoa gehitzen diogunean oso, ematen dio bere gatz puntua, ze oso bixia da. Eta gero bukaeran, hemen dauzkat daikon ernamuinak. Bere zerrezetan, daikona lehorra saltzen dute, daikona da arbia, nago, mota bat, eta lehorrean saltzen dute, orduan, han bere zerrezetan agertzen zen, jarri beratzen, algakin batera, eta ero txikit bota hemen egostea. Baina, badago gaur egun ernamuin bezala badago, orduan honek emango dio beste freskura puntu bat, eta hau ere bukaeran kanpoan emango dio. Ernamuinak ere ez da komeni irakita. Beraz hori, guazen ordu terdi itxoitera, eta listo daukagunean, etorreko. Badaukagu, Eta kontutan izan, ez diela babarrun plater bat, hau, sopa da. Neuko sopa, bero bat gauian hartzeko, entrenamendua eta gero etxea lehartuta iritsi. Oida. Eta ondo, neiko hau, zuk gaina esan dizu, antzeko zerbait arraia botatzea jozula baita, ero olako... Bai, eske, hau, azkenean, edo zein egiteko, edo abila ez den norbait egiteko, pazientzi gutxiago daukanantzako, bai, komplikatuago, baina horrexago, beste antzeko rezeta da, eta neguko sopa bai, baina, botatzeu arrai pixkat, bapor baita etipulai, gehiagi komplikatu gabe, eta behin ondo naztuta dena,
gero ura bota eta ordu erdi baten nola irakiten euki, eta gero bai, misua ezin da falta. Misua mati jo toki izugarria. Nik ezagutu nuenetik, da esan, ni naiz oso sopa salea, naiz kosta egiten zaite sopa, behar dut, zerbait jauan, honek badauka, egia esan azkenean honek barazkiak eta badauzka, baina gustatzen zait, zerbait koskaiteko ere izatia guan, eta, bueno, errezeta hontan agertzen da baita, aukera dagoela gero gainetik botatzen gu perresila daukago, baina ogi txigortua nahi izan ezkero ogia botaltzaiola baita. Orduan, bueno, gustatzen zaio nahi zerbait koskaitea eta hori, bueno, ogi txigortua aukera moduan badao. Hemen, oin, ikusi duzu, sua itzaldu dut, eta oin, misoakin emango dio beste kolore bat, eta beste bizitasun bat, batez ere. Usaia ja hemen erra daukagu. Honben igual ez da ikusgarria, baina aipatu diazun beste errezeta simple hortan, kolorea gehatzen da, berde mota, hola, pal bezala, eta misoa gehitzen jozu, eta txuritu iten da. Txuritu modu egiten da. Poli-polita kolorea eta zaporea. Ikusgarria. Bueno, oin da momentua, gatze zero probatzeko. Ze misioa egune batean, probatu zazue, pixkat hartu, gaina digestirako oso ona da. Eta probatu zazue, nik atzpixka botako gaina. Zue gaina zer, kresalakin daia, nola gatzen da paladarra? Zuki, kresala odoleen? Ez pentsa. Ez? Oporrak nola ikitu? Ni misio gehiago botatzen. Gatza bota behar misio gehiago botatzen. Etzia zuzen, atzea jugun nahiz da bota ingo jot, Rai. Oporrak kostaldera, ero mendira joten da Joseba aldo? Kosta. Ni eta mendia txegin dut, eta gustokoa dut. Baina ni itxasoakin daugaten lotura ezagit, beti area bidaltzen dit. Hori beti esaten da, itxasoko jendia dana, lanagatik, ero beste edozergatik, tokatzen bazaio jutea barrenaldea lanea, ez dutela asko irauten. Lehen aipatu jazu, laneko eta Galizia joteko eta nola ibildin zama handa, menda. Madriden egon nintzen boladan, botatzen dituen 3 asteko nola baite boladak. Etorri gabetxea. Bueltatzeko egunean, ostiralakin bat egiten zuen, ostiraloitan, horatzen naiz, barientigin baino lehen, Herreratik Pasaia ikustezala, alto baten bezala, kotxiak altua igotzen zunean, portua ikusita, jo, larrua jarri eta erotuta bezala zer. Nire buruakin hitz egingo banu bezala. Lasai. Etxian, Jos. Emozionatua. Normala. Da, bitxia benetan. Baina normala. Ni banaiz, kanpora juten naizenean, herrimina sentitzen duen horietakoa, eta ni lehen, sukaldaritzan hasi nintzenean, kanpoko jatetxeetara, eta mugitu nintzen nahiko, holan Frantziara, eta kanpoan da, Kataluin aldean dago nintzen, eta, baina zuk ez, hilabete eta etorri miarzetan nintzen, nahiz eta izan, eta egun bat eta erdi izaten nuen jai. Hartu eta kotxian etorri egun bat hemen eta buelta berriro lanera. Ni istripu izan ondoren, Galizira joateko asmoa, hortik zetorren. Itxasuakin lotura zeukan zerbait behar nun. Ez que zu baina orduan ja arraunlaria, orduko ja arraunlaria, eta nola hori, eta erabaki hori hartu zenuen, Madrilen arrauna ustea, oso utzi marzen nun, principios. Ni berez, zinitzenetik gaur arte, demoraldi guztiak egin ditut, arloari bezala. Baina 2001 urtean, lanean eskaini zidaten, aurrera paso bat ematea, eta baina aurrera paso hori emateko, behartutan egon, kanpora ateatzea, eta treneri jeten boraldia bukatu, eta udo hortan, enun arraunin. Justo udo hortan. Bakarra izan da galduna izana. Eta, 3-4 hilabetez utzita izan nuen arrauna. Eta ondo eraman zen da? Enun gaizki eraman. Guztua ditu nintzen, baina bestea, zuko aipatu ezuna, asko zeukerro eraman. Seguro baiez. Eta oin traineriak aipatu dituzula, nik hemen anekdotatxoa dauka zurekin. Bakit. Alako batean, trainerietan estropa da txarratea, bizera bota omentzen duen uretara. Eta gero, bizeran bila jun omen zinenean, niri horrela kontatu diate. Gero, bizeran bila jun, eta arraiei beste oparitxo bat intzen nien. Ez. Oin jarrita dugu zerbait. Oin kontatuko et. Versión original. Hori baino gerra da. Ni kontatu zian, betaurreko erori zitzaizkizula gero. Baina, bueno. Ez, elmo eritxi eta gertatu zitzaigun gaizki elmo garatu ginela.
tokatzen ezen tokitik. Eta horrek eragiten zuen, kaleratzea. Kaleratzea, noski. Eta gu estropartan 3. postua eskuratu genuen, eta txartela, beste txapelketarako ematen zigun, eta, konforme eta guztua gertzen ginen, baina gaizki sartzeak kanporatzen gintuen. Orduan, konturatu bezain pronto, irakiten odola jarri zitzean. Patroia zatik ezan duen bota uretara. Ez dakiz zenolako botan itun, eta hartu nuen txapela eta bota inun. Baina, bapatian, normaltasun baten hartuko nuke arrauna, jasoko nun palakin bisera, eta sartuko nuke botea. Eta, ez dakit, impulsoa izan zen, ureratzea, botatzea ureratzea. Eta bota initzen. Eta salto ezen pronto, eta busti bizen pronto, neuro izan nion, ze karajo iten aizea. Eta hori pentsatzen initzala, nabaitu nun, betorra, plop, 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 eta meuko, guenzoz. Eta gainatena konturatu zian. Claro, eta justo mutrikun zan, eta mutrikun daude 2 espigoi, eta estropadik usta 2 espigoi datik. Osa, jende guztia denen aurrean. Eta hau erotin da. Gaina, traineria denboralia danean, negua da baindik, ura hotza gongo zan. Hoi zan maiatza. Maiatza nora indik, ama piku, zenbatean, ama fresko. Baina hoi gutxien izan zen. Beta horrekoak arraiet. Bai. Ala gazten. Neongo dia. Non baite. A ber, ze irutze zaizun. Hau pixkate, hori da, naztu. Bai, itxura Hor, arraunari bate hongo da, hor bestalden behiratzen, orduan gehatu, aurten neguan eiteko afari fundamenduzkoa. Mixo gehiago bota berke, bai ez. Ernamuinak ematen diote bitxu puntua. Gatza edo mixo pixka falta zen. Mixo gotako nikenik. Mixo pixka bai. Goxua. Agortzea, bero. Bai, kontu kontari erazten gabio. Bueno, aurrena berrez eta... Hau, bigarren ere sanua. Hor bat. Katarrontzako. Mixoa? Bai, mukilla bideratu mendu. Ah? Kalera, kanpoa botatzeko. Gaur, biren presioan, daukazu kirolaria eta gomendioak emateko ere prest, einkazu, benetan. Eta mixoa, gaur egun ez da zerbait zaila aurkitzen edozein belardendetan da gure herritan edozein tokitan aurkitzen duzu, eta gaur espadukate biharko eskatu eta izango dute. Eta interneten, liburuetan errezeta pila bat daude, eta oso interesgarria da. Japoniarrak oso askarra dira, eta asko erabiltzen dute, eta sukaldaritza asko dakite, eta bere egiten badute, gu ere, holako gauza junbar gara ekartzen hona. Nik egin nuen ematen porrosaldari mixoa bota nion gero, eta ematen di holako bixi puntua, eta zoragarri eratzen da. Eta gaina osasuntxua da. Nik uste dut hori dela interesgarria, eta jaki kontutan izan behar duena. Eta bigarren platera ere, osasuntxua, eta bertako produktuekin, beti erabile izan duguna, hau, holan, nola da? Aste santu baino hori, vigilian. Horko plater bat, baina pixka moldatu ingo du.